Gure ikasleek euskara erabiliko dute, nork bere mailatik, elkaron hartuz eta akatsei garrantzia eman gabe, ahoskotasuna landuz. Antzerkizkuntza proiektua, beldurrari aurre egiteko prozesu betea da. Beldurrari aurre egiteko gure ikaslei hurrengo 3 urratsak proposatuko dizkiegu. 1. Gogo eta sakona egingo dute beldurren kontzientzia hartzeko. 2. Proposatutako ariketen bidez, bakoitzak bere burua ezagutzeko aukera izango du. 3. Autokudeaketaren bidez, bakoitzak bere burua kudeatzeko tresnak jasoko ditu.